Gaur ringo olako biurrikeri bat, eta ingo ditugu hot dog kroketa batzuk. Hot dog, bale. Bai, hot dog, azkenian, bueno, bakizu honek saltzitza Frankfurterakoak ero. Hauek badaude aukera kalidadekoa bezaltze dituzte batzuk, onak erosi, merezi daude. Eta gero osaiak eituko dizkiogunak, hau ez da fast food ez, guri izango da slow food, hemen goxo prestatuko duguz. Baina osagai errezekin, saltzitza batzuk, patata batzuk, hauek ingo ditugu egosi. Behin egosita duenean, birrindu ingo ditugu, gehituko diogu gazta birrindua, oregano apur bat, eta irina. Tengo olako masa antzeko bat. Gero saltzitza moztuko duzolan, eta patata masa hortan, barruan sartuko ditu. Eta orduan, gero horre, emango dugu olako forma, kroketa forma batero. Eta gero, frijikingo duz, eta tomate saltza baten, ketchupa, eronei dugunean, holan, hau pikoterako. Hau, ensaietan zauzien bitartia, Egin da, eskina dian euki, eta txak, holan, gozia dukezunean, piketako porren. Ero ensaietan zauzenien janik eta ensaibe, egurra. Askorik ez du bilaten nire, esan da. Ez, Eran abutsu bat. Baina hori... Baina ura, Ura, noski, agotza eta... Bai. Ez tarritik eta ze modu zin, Bueno, nahiku ondo, pare bat urte erre barik, lehen nahiku erretene ban da pare bat urte ero gehiago, tabaku erre barik da, nota etxen da, Bai, ez? Osea, asko, Bueno, zure herramienta bada, hotza, azkenean, ez? Eta aldean zuzara abeslaria, eta zain joan behar. Bai, da beti ikasten, da beti hortzen, ez? Ensaiaten da, bueno, beti... Ikasitzen da, ordean, abesten behik esik dira? Bai. Bueno, zure hasiko gara hasieratik, guk txapelpunk esan du, baina txapelpunken baino lehenago, etxaiaken izan zinen, ez? Hainbat urtean, gitarrista moduen. Bai. Eta hori, kontau pixkat, zure hasierak ero zelan izan zen musika munduan, ero zelan hasi zen inigito musika munduen sartzen, ero? Hori, betiku, eskolan da, txikitzan da, bueno, ama bi urteaz da, danok komentaten genduan, ez, batzuk esaten futbolistak izateko, beste batzuk kantanteak izutan nik beti izan, ez, bueno, kantantia, izan, txikitzetik, ez, da, bueno, azkanian, ja 15 urtegaz ero, hasi nintzen dirua lortzen, lan batzuk egiten, alan erolan, azkanian lortu neban, da, gitarra bat erosi neban, bajo bat, 10. Eskukua ero nahiku errementata, da, ja 15 urtegaz ginean, ja taldia egiten, ez? Da, horre sortu benduan lehengoko taldea, deitzen zela askatu, ez? Da, ensaiaten genuen gaztetxean, bai, Lekitxon, da, ensaiaten genuen han bertan Lekitxon, eta, azkanian, etxaiak taldia be sortu zan, da laguna ginean, da, alan da azkanian, etxaiak amaitu neban, ez, jotzen, ez? Urte batzuk izan zen, Da, pio bat urte, bai, da horre pioa konzerto eman genduan, jirak, diskak eta, bakizu, nire bizitza beti onda musikaren inguruan, ez? Bai. Naiz eta solfeo ez, jakin. Hori musika zer autodidakta totala? Bai, nik esate duten beti, ez, solfeo pa los feos, ez? Un buen rollo, ez. Azkenean gustako jaten jakitzia solfeoa, ez? Ze ondo dago jakitea, holan idazteko abestiak eta holan. Bai, eta esaten da, solfeo dakina, igual erresa, beste musikari bati entzun da, erresa batatzen dituela abestiak, eta errestasun gehiago izan leikela, berarri hona izatea baita, ez, garrantzitsua. Hori ez, nik, egunero joten dut, eta beti egunian beti ataraten dute zeo zer. Igual momentuan ikusten dut, zelako satia, zeona, igual urrengo kunian ja ez gustaten igual, beste, baina, beti nabilor, ez, eta holan sortzen dira abestiak azkanean, ez, egunero basabiz, da idazte bai asko gustaten jat, idazten, egunero idazten dut. Letrak eta zeuenak, bai, nik egiten dut, letrak, baten batek, endau lagunen batek, holan letraren bat, baina orokorrian nik egiten dut letrak, ez, azkanengo diskakoak eta bai, da, nahiku asko gustaten jat, idaztea eta hori, bai, da, hor, gero atorre elaborazioa, ez zukaldea bezala, ez? Ataratu zuen... Oinarri bat base bat atara, eta gero... Elabora, ez da, hori da. Landu, gaina taldekidekin batu, ez? Eta, honi txure emon, eta... Bai, normalian etxe dut abestia daukatenean lotuta, joaten az lokalera, eta esatu atzateko aberria ze... presentazio bat egiten dut, ez abestien, eta normalian beti esaten, de la hostia oso ondo, orduan hori da la hostia, ze... asko errezago egiten dira gauzak, ez? Olako aktitudiaz, goiaz, abestiak egiteko
errezago egiten dira, ez? Seguro baietz. Bueno, guk hemen patatak, behin irakiten hasten danean bakizue, patatak 20 minutu ere bar dituzela. Lanak aurreatu eta ekarri ditugu, eta oinengo gona, laban txiki bat hor daukazu, hauek zuritu ingo ditugu, labanakin da, nik hemen beste bat daukot, eta gero birrindu ingo dugu. Eta holan ja aurreatzen guteko. Hemen telebiztan nolako truko daukagu, egon, 20 minutu egon algara itxoiten, eta kontu kontari, baina, aldala kozinatu. Ze lupia, behintzat, egin bar du, postre ez da iritziko nezon, ze txorienen hemen aurremesti hitz egiten du, gero postre ez gara. Bestean sagar bat, naranja bat duzu. Jogurra jango, eta listo, baina lupian eta atalera iritsi nahi du, baina hori gero kontatuko dizu. Ze lupia baduka bere historia gaur eta kontatuko du hori baita. Bai. Bueno, eta nolatan erabekitzen, laro eta meretzean txapelpunk abentura honekin hastea, ero aldatu izan musika egiteko modu, o zer beste gauzatik nahi izen du, no zeure kontu ibili, o... Bai, apurtxu bate, un poco de todo, ikusi neukala, abesti batzuk hor, hasi nintzen gehiago ateratzen, da, azkenian, hori, 14 kantakin, hor, hasi nintzen disketxekin hitz egiten, hau bestia, eta, gorre disketxekoekin hitz egin eban, da, beraiek eusten, bai ez, kaleratzeko diska birakin, da, hori ez. Da, esan neutzen, nola, momentu horretan bakarrik egon nintzen, ni bakarrik ez, oza, talde barik, ez, da, esai eusten, tranqui, egin taldea, eta gero ingo dugu diska, eta bestia, eta, holan txirik egin duan, aputxu bat, junta ginean gero, hori, lau, da, engen duen ja taldea, eta grabatu genuen diska, eta hasi ginean kontzertuak ematen, da, hori, 2 urte pasata beste diska bat, da beste 2 urte beste bat, da, beti... Hori 2000 urtean, lehenengo diska izan zen, ez? Lehenengo diska 2000 urtean, bai. Asokan atara genuen, da, Eta ze mozko jendian aldetik eta? Zalako hasieran... Bai, kriston arrakazti eukiban. Lehenengoko diskua izan zen, la hostia, saldu zian pio bat disko asokan, nik flipain eban, Bai, gaina, garai haietan diskoa saldu iten ziela, ze gaur egun... Bai, gaur egunian, beste gauza da, baina. Baina dana deskarga. Bai, dena pirata batzuk, azkanean... Dana pirata egin. Bai, baina... Eta hor, egiten zenuen, lehenengo disko baina, euskeraz da erderaz, ez? Abestixak eta zen dituen? Bai, euskeraz eta erderaz, hori da, ni, normalian egiten dut euskeraz da erderaz, ez? Da, horretan eukitzen noan erreztasun gehiago erderaz egiteko abestiak, da abesti gehiago erderaz, horregatik, ez? Ez, en plan, joan itzalako, topatzen, zeozer. Beste publiko bat, horregatik ez da. Bebai laguntzen dauk zeozer, bebai ondo dago hori, ondo dago bebai abesti bat egiten dozunean, publikoa eukitzea, ez dakit, Txileko jentea, ero Mexikoko jentea, ero Madrileko jentea, aukeri eukitzeko zure abestiak ulertzeko hori, guai dago bebai, ez? Baina, azkanian, da hortik aurrera betien jote abestiak euskeraz eta erderaz, ez? Geruo, euskeria gehiago erabiltzen dute abestietan, da bizitzan bebai, ez? Posik nago, ez? Igual atrebiduko naz urrengokuan ingleseko abesti bat, igual inglesez. Iepa! Inglesez, suposatzen dut, zure bainakin da hori, zure garaien lehenengo diskoak eta Sex Pistols eta olakoak eta Toy Dolls eta olakoak etxean egongo ziela batzuk, ez? Inglesekuak. Ez, pentsa, nik kanpoko grupuk eta inoiz beziziat guztaulan askorik, igual izango da, igual ez dela ulertzen, ez, igual horregatik edo. Orduan ni beti, nik izan guztatzat beti asko bertoko taldeak, ez, Corbuto, Zika, Rip, La Polla, MCD, Puñetazo, hemengo taldeak, ez. Adibidez, etxaiak taldea niretzako zen, la hostia, nik nire lehengoko taldean jotzen ebanean, askatu taldean. Beurak etxaiak zirian oso eskasak jotzen, ez? Baina, igual, ampli bat eta ampli batean mikrofonoa, gitarra bat, bajua, danan sartuta, ez? Bateria, plato guztiak oso apurtuta, eta, joaten ginen ensaio guztietara, hor ikusten ensaioak, ez? Da, batzuetan ni botaten ebazan koro batzuk eurakin, da, en plan, oso gazteak ginen, da, bakizu horre, en plan, baina nietzako ziren, la hostia, etzaiak, era palabras mayores, da. Hori bai, eskasak joten, como ellos solo, baina, nietzako onenak, ez? Eta azkanean ja, hauok esan naben, zelan, ian nahi bane banik, beraiekin
joten hasi, bueno, niretzako hori zan, esaten moduan, ez dakit, atletik, sale bateri, jolasteko atletik, nero olako zerbait, ez, orlan. Durangoko taldean jolasten den gaztetxo bati, atletiken jolasten. De repentean, ja, igo nintzen euren. Etxien kabidu ezinek, atletik, metroterdia zitxe. Flipaten, ez. Emozionata, ez, en plan. Bueno, etxaiak azkenean, eta etxaiak Euskal Herri mailan, eta, kanpoan bebai, izen bat, garai bat izan zen, herri guztietan joten zen talde bazala, eta bete egiten zabela, joten zen tokitara jendea joten zen. Beste epoka batzupe bai, talde gitxio guazan, gaur egunean grupo asko dagoz, gauza ona, musikarentzako eta guai dago hori, ez, horan estilo piloa, naztaten dira estilo asko, eta talde asko dago, ondo dago musikarentzako. A ber, txon, nik azaldingo jo pixkaz hemen, bestela lanian oso, ontxez, eta zuzeko lan egin, holan fenomeno gabiz. Gazta birrindu pixkat, 1 gramo, bota izkiot. Hemen, esan dakoa, oreganoa, o albaka, olako goiarakada bat, irina, beste goiarakada bat ero gutxi gora era, eta gatza. Gatza botako dugu, bildurra be. Eta hau dena, ondo naztu behar da. Olako ore bat ingo dugu. Eta izango da, gero, horiek biltzeko erabiliko dugu, horia, gero izango da frigitzia bakarrik. Eta, eskuakin nik uste tobetengo gara, zeunek. Gauzok, eskuakin, gitarria jotien modan eskuakin jo bida. Hemen, ondo naztu. Eta bidaiatzeko aukera mandotzu. Musikan kontu honek, egia esan, musikarekin, ez? Herrixak eta zautzeko bai, Euskal Herri mailan bai. Baina kanpora eta bidaiatzeko aukera edukin dozu? Bai, urte asko esan dira, konzertu asko eta bira asko, bai. Egon gara, Euskal Herri osua egin dugu, ibili gara Euskal Herri osotik jotzen, gero gara Kuban, Mexikon, pio bat lekutik ez da. Aventura asko eta ikasten dozu pio bat, ez? Ze, klaro, mogitzen zara bira bat egiten dozunean, hor zagoz pina bat, ez? Orduan, konbibentzia... Hori da, ordu asko elkarrekin eta... Danok gara apurtzuan marzianoak, ez? Bakotxa gure puntua duko orduan, hor ikasten dozu gauza pila bat, da, azkenean, ondo, ez? Eta musika zen moduz bizitzen da, hemendik kanpora lan ahoritxo oso lan, Kuban eta hemengo kontzertu bat berdine da? Txapelpunken jendia eta holan bardine... Txapelpunken bi bidar izan ginen Kuban eta... Filipaina ban ze, karo, lehenengoko bidar jun nintzanean, ni pentsaten eban, iguale jentea beste punto bat zeukala musikaren kontura, igual mazen plan, salsa edo, hori roiua dukaz buruan, ez? Eta, karo, aia ginean bertara, eta lehenengoko gia konzertuan, hasi ziren aiagatzen pioa, punk, krestak, flipaino, zer da. Ez nuen espero lako publikoa topatzean, ez? Bai, dago, movida rockeroa dagoan, Kuban, eta, eskertzekoa da, oso ondo pasa ginen. Ez da bakarri saltza, eta. Rock and roll bai, badago, gero medizuakan, eguke ninean, mintzat, Sirian, medizuak ampliak eta hori, ez, igual, hain onak ez, baina, barintzako, beraiek, jotzen zenduan plan erosereaz, da, total bolkatuta jentea, da beraientzako bai izan, la hostia, ez, kanpoko Euskal Herriko punk talde bat, joateara, hotzera, bai, ez dakit, ez, da, eskertzen zuen pioa, bai, horreko filetan kontzertuan, ez, oso ondo esperientzio, oso ona. Giro politia, eta holan giro honena, nun? Giro honena, nun topa oso? Hori esan alda? Leku askotan, ze konzerto bakotxa mundua diferentea da, ez da, beti pasaten dira gauzak, eta jente orokorrean oso ondo... Baina, Iñito, zure kontzertuetan hori bai, eserita inorrez, ez? Hori ez. Ez duz, imaginatzen zure burua egune batean holan, euskalduna batean jotzen, jendea aurrean jesarritxa... Egi esan da ez. Ostea, puntazo bat izango zan horiek guztia, Jesarritxa eta kostaetzen nago ezoten. Beti ominaz tente, da beti movimentuan, da ez dakit, oso nahiko nerviosuan ez da. Da hori transmitidu etzen da, konzertuetan bebai,
ez. Bueno, eta lehenengo abesti entzun da, nik suposatzen dut musika mota, zen musika mota egiten duen, nabarituko zenuten, baina, bueno, nola definituko zenuke zuk txapelpunken musikia? Punk rocka, rock and rolla, hardcorea, bueno, kaina. Bai. Eta letretan ze sartzen dut, ze gai, apuro da, zer? Dana, inguruko gauzak ez ikusten duzuna zure alboan, ez? Laneko asuntoa, langabezi asuntoa, politikariak zelan da bizen bai, edo zer amoriozko abestiak. Amoriozko abestiak bai, badeko zuaz? Bai. Gu bai maite mindutzen gara, bai, ez? Hori gaina, bueno, entrevista matean esate, nahiz da, punkiak, bai, maite mindutzen dira, Por muy duro que sea el cuero de tu chupa, las flechas de Cupido pueden atravesarlas tranquilamente, ¿eh? Ona, ostra, hori noen, sekula entzun. Bueno, hemen, ikusten duzu, honek ez dauka inongo misterioi. Saltxitxa barruan sartu, patatakin olako lehengo oinarri batein, patata azpian holan jarri, zapaldu ondo, gero, saltxitxa, eta... Hombre, gero eta geruza fintxoa, samurra hauek eta geratuko jakuz, baina, bueno, patata aukitia ondo da. Eta honek, pasatu alkiz, ogipirrindutik eta pasau aldi, nahi izan eskero, baina holan, bebai frijitzen dio. Ondo, oliotan ja berua daukagunien, zuzenean bota eta... Bai, ingo ditu, zaskenean, aber, zema gara, 2, 3, 4, 5, 6, are telefonu ondo bena behango dau? Bai. Are behango dau. Ez, vegetarianura. Vegetarianura da? Bai, ez da duten. Orden, 6, ingo, 7, bale. Utzi batzu montatzen, eta hemen jarritu gugu, Iñaki tokin, kontu kontari. Bira ze itxura ekien honek. Wow. Haze bombia, Olako bateaz, ja, Bai, olako pare bat, ja nikoa. Bito, hau honek ez dauka saltxitxai barruan, eta hau barazki jaliak, retxi sartu gutxo. Hemen bestela goziakin geratuko da, eta enbidi pasatzen den, guri behira. Kontzertu baino lehen hau, ondo afalduta, ero afaldu kontzertu eta ondoren? Lehenengo afalduta ero kontzertua. Bai, beti lehenengo afaldu. Ez askorik afaldu. Bai, ze hori nabaritzen da, ez? Medida baten, ze bestela gero bai, nabaritzen da. Azkanian da, segun zer afaltzen dozu bai, txoritxoa edo dolostea, ojo. Segun zer... Hemen, Iñito, galdera bat iten dien beti musikarei, peti irita inien, gero Joan Berkout, eta hemen grupo olako batzuk etorri, eta denek galdetzen diona da, ea zerritan eman dieten afari hoberena. Oingoz bi gaztetxe irabazten doaz. Ja gogoratzen zi, nire Elorriko gaztetxian eman ziguten afari bat, ikusgarria, eta ero honek Joan Berkoutek, uste dut, Tolosako bomberenean, ero bekaston afaixa jantzi eman zidetela. Eta azuko lan baduzu lan akordurik lan kontzertua baino lehen lan afari hon bat, ero... Bueno, a ber, beste unine ginean Durangoko gaztetxian, zapuetzen da ondo afalde genduan, salada bat, baina, bueno, txampiñoiak eta pio bat ingrediente, eta nik neban inoiz jan olako ensalada, hanbeste ingredientiak inez, da oso ondo egon zan. Eta, bai, gero, afariak, iparraldean bebai batzutan afari arrar bat bai, esango dugu eze. Bai, oitxura faltia guri, oitxura igualen ez dena jatu. Baina, bueno, orokorrian, ondo, leku guztietan afaltzen dugu, no? Gitxi, hori bai, nik nahiago dute gitxi afaldu. Bai, ez? Eta... Bai, ez dela holan, tripe betiakin da hori... Bai, Hori, bueno, gaur egun bertsolarietan da, gaur egun beraiek esaten dute, lehiaketan daudenean, bertso txapelketan dagoten dienean, ja zaindu egiten dutela janaria bebai, eta saiatzen diela gutxi janda guteko, ze buruak hobeto funtzionatzen dagoela. Ni normaian jaten dute, eguerdi jane arroza edo espagetilla gero, makarroia gero, kontzeptuak batenean, da gero afaltzeko, hori, ensalada bat, albada, badago eta albada da bestela, bueno, edo oiezkoa edo olako zezera. Eta bokadi bat bebai, espado, bokata bebai, segun. Bokata, gauza, erra da. Ahí no hay fallo, horrez no fallo. Eta kontzertu ondoren, gero etxera, ez da, goizaldeko ez da, zeurdutan iritsiko zaeten. Askotan hori, batzutan hori, paliza hori izango okerrena, ez? Kontzertu bukatu eta etxeraino jutia. Bai, hori da, la cara be esaten duguna, ez? Aiageten garenean, eske prozesu esaten da,
Luzia da, ez? Bai. Azkenean. Zer zorutan heltzen zari gutxi gara era. Karo, zehuke etzen gara, lehenengo lokalian batu. Bai. Instrumento guztiak eta danabea karga. Gero, heldu lekura, desmonta, soinu probak egin, da, gero, ja afaldu, eta, han bertan egon, sokak aldatu, afinatu, dena putxu bat beti zer, ez? Gero amaitzen dozu nian, ez dako horari jorik, inoiz, ez, amaitzen dozu, eta gero, bakizu noiz heltzen zara, baina noiz bueltatuko zara, notaki, ez? Da, azkanean normalian heltzen gara etxera, goizeko 5etan, 6etan, 7etan, batzutan igual 3etan, orduetan, zatozu, segun zorutan jotzen duzun bebai, baina eskursino bata, guk konzertu batera joaten gainean, guretzako da, enkontu ze denporan goia zatzera eta emoten dau 15 urteko jendea garela eta eskursino batera joaten garela eta kriston barria botatzen du bidaian, da hori da punto guapo, rock and rollena, ez? Lagun arteko irtera bat, herri berri bat, eta ondo pasatzera. Azkenean, zuentzako musika hori da, ez? Ondo pasatzea. Ondo pasatzea eta... Ez da lana. Hor, da de todo un poco, ez egin behar dozu gauza ondo, ez soiaz jotzen, da beti nahi du ondo jotzea, jendea dago aurrian, da nahi dozu jendea gustora egotea, ez? Guretzako objetibo lehenengoko helburua da, guke ondo pasatzea jotzen, baina transmititzea gero jendeari, aurrean dagoen jendeari, hori ez. Zure kontzertu baten ikusten basotan aurrean nolan geldi, ez da bardina, ez? Nahi du transmititu abestiekin da jentea abestea eta jai berezi hori sortzea, ez? Hori da rockaren gauza horita bai, ez? Bale, guk gure aurreneko errezeta, listo, hemen dauzkazue hotdog kroketak, eta hauekin bardeana da, busti, nik hemen ketxupa jarri zut, ketxupa guztoko? Bai, ez? Ingo duna bitu bat, moztuko du erditik erakusteko nola behatzen den, ze norbaitik gaian ez du sinistuko. Eta saltxitza ez da berziruten, ez? Ez, ze saltxitza hau egositza dau. Egositza dau, ja. Karo, eitzen dana epeldu bakarrik, barrukoa epeltziak nahikoa, erdila. Eta honek, egin bagen ituzke beste saltxitxak, horrek karniserikuak esaten dienak, horrek komeniko zan lehenengo frigitzia pizkat. Klaro, ze gordini. Bai, zare gordini daz. Orduan, frigitu lehenengo utzi osten, eta behinotza duzela moztu, eta hau bezala, sartu. Nik hauekin indut, ze hauek egosita daude, orduan, berua barrua sartu zaio, epeldu india pizkat, edo hain, usti? Arte alagoa. Uno. Eta honek jana aldozuz, hori dozena bat. Hasi jaten, eta dozena bat.